guztioi, benetan ze posa eta ilusioa ikastola aurrealde hau ikaslez beteta ikustea, zer eta gai honen bueltan, memoria historikoaren bueltan. Aurrez esan daun bezala, duela 2 urte ekin genion Usurbilen, 1936ko gerrak Usurbil eta batez ere usurbildarrak nola kolpatu zituen ikertu, herritarrek pairatutako sufrimendu hori berreskuratu eta balioan jartzeko proiektua. Gaur egun tamalez gerra hotsak hurbil ditugu. Baina orain ez urte asko, hemen Usurbilen, Euskal Herrian ere, gogor kolpatu zuen 36ko gerra gisa ezagutu izan dugunak. Gure aiton amonek eta euren gurasoek bizitutako gerra hain zuzen. 36ko gerra, 20. mendeko Euskal Herriko historiaren gertakaririk latzena eta traumatikoena izan da ezbairik gabe. Gerrak bortizki eta iraunkorki markatu baizuen gerra zuzenean edota zeharka bizi zuten herritarren memoria, bai eta beraien ondorengoena eta etorkizuneko belaunaldiena ere. Euskal Herriaren aldekoek, Errepublikaren aldekoek, ezkerrekoek galdu zuten gerra, eta Frankoren aldekoek irabazi. Eta Arantxak esan duen bezala, gerra irabaztearekin bat, izua, errepresioa, gosea, gezur erauntxiak zabaldu zituzten, eta isiltasuna. Inposatutako isiltasuna. Eta gerrak sortutako isiltasuna ezin du hanztura izan ordea. Horregatik, gaur egungo belaunaldiok, gu eta zuek badugu zeregin garrantzitsu bat. Lurpean utzi nahi izan zuten egi hori azalaraztea. Hori da, guk egin diezaiek egun omenaldi eta aitortza nagusia. Eta horregatik txalotu nahi dut Usurbil 1926 oroimen elkartea udalaren laguntzarekin egiten ari den lana gure memoria, gure herriaren memoria berreskuratu eta ezagutzara emateko. Ta hain justu lan horrek egin du posible gaurko ekitaldia. Gerran hainbat fusilatu zituzten, hainbat herrikide fusilatu zituzten, tartean esan da bezala Kosme Jauez, irakaslea zena, eta horregatik gaude gaur hemen, haren memoria jasotzen Udarregi ikastolarekin elkarlanean. Baina gaurkoan beste izen bat ere ekarri nahi dut gogora. Josefina Lamberto. Ezagutzen duzue Berritxarrak taldearen Maravillas abestia? Edota Fermin Valencia abeslari naparraren Maravillas abestia? Bueno, nik nire alabei askotan jartzen dieten abestia da, Maravillas norri izan zen jakiteko. Josefina Lamberto, Vicente Lambertoren alaba eta Maravillas Lambertoren aizpa zen. Frankistek aita eta aizpa eraman eta hil egin zituzten 36ko gerra betean. Geroztik familiaren historia bere egin eta errepresioaren aurkako eta memoria historikoaren aldeko borrokaren irudi izan da Lamberto Joldi sendiko aizpari gazteena. Eta gaur zergaitik ekarri dut gogora bere izena, eren egun hiltzelako 83 urterekin. Tamalez, Josefina asko daude gure artean. Gure amonaren aita ere, Aiako amonaren aita ere fusilatu zuten faxistek, Amona Isabelek 7 urte, baino ez zituenean. Eta Isabel bezala asko eta asko ume asko geratu ziren aita gabe nagusiki. Historio krudelak eta mingarriak dira. Gerra alaxe baita. Krudela, mingarria, bihotzgabea eta injustua. Bai Euskal Herrian, bai Ukrainan, Palestinan, Saharan, Sirian, Yemenen edo munduko beste edozein tokitan. Eta
Eta ez galdetu era zergaitik sortzen diren gerrak, nik ere ez bai dut erantzunik zuek bezala. Dakidana da gerrarik ez oihukatzarekin bat, gerra sufritu zutenen edota sufritzen ari direnen memoria jasotzea dagokigula. Eta horretan gabiltza usurbilen. Lehen aipatu dudan Berritxarrak taldearen abestiak halaxe dio. Norbaitek oroituko ditu etorkizunean, anzturaren zingira honetan ito dituztenak. Oroituko ditugu bai, gaurko ekitaldia horren lekuko. Eskerrik asko Udarregi.